prozesu iraultzaileen aurka erreformak daude. Noski, benetako erreformez ari gara. Ez itxurazko aldaketez. Hori hipokrita baita. Benetako erreforma batek boterearen eta beraztasunaren transferentzia ekarri behar du. Eraberritzea, beraz, gauza serioa da eta ez da lan erraza. Bi fronteen aurka borrokatu behar du. Kontserbadoren aurka, ez dutelako aldaketarik nahi, eta erradikalen aurka. Dena ala eseres klasikoa bakarrik onartzen dutelako. Manuel Fraga, 1975. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Ongi etorri guztiok Pepeko egoitza batean pintura botatza kondenatzen ez duen euskal podcast bakarrera. Hasi konfunditu gara, gainera eko honekin oso solemne gelditzen da esaten dugun guztia. Bai, beste batzuk ere konfunditzen dira, Ernai Bilboren artean, ez dakigu antolakunde berdina dena, ez? Sentsazio arraroa da apur bat hemen egotea esan, Atera gara gure zulotik, etorri gara Durangoko ermita batera. Profesionalegia igual. Ematen du 4 pertsona bakarrik dela publikoan, baina agian hortik beste 4 ere egongo dira, gutxi gara bera 8 edo 18 pertsona. Eskerrik asko lehenik eta Durangoko azokoari gonbidatzeagatik, eta nahiko genuke aprobetxatu espazio hau gure liburuaz hitz egiteko, esaten den bezala, jake etorri gara ona, eta aldarrikatzeko Gedar langile gazetaren lan nekaezina, lan militantea, jarraitu dezakezue sarean eta webunean aktualitateaz enteratzeko, reportajeak, Gedar Telebistan, gu ere parte garena, hor milaka programa dituzue sakoneko elkarrizketak, beste reportajeak, beste programa batzuk daude, estrategia, debate, lugorri, eta ere bai, zerratik ez, Durangon egonda eskuragarri, Arteka aldizkaria, nahiko aldizkaria proposa, lagun izkutu batean ez badakizu zer oparitu, 64 tomo atera direnez, daude gai asko. Ekologismoa, maoismoa, orduan, zure lenguzu guztientzako gaiak aurrituko dituzu. Eta beste aipamen bat, Durangoko gaztetxeari. Atzo egon ginen bertan egitarau batean, gaur ere jarraitzen dute egitarauarekin, hor demostratzen badela kultura egiteko beste modu bat, gaztelan ginen antolakuntzatik eta autogestiotik, orduan, zarata bat aientzago. Oso hotz dago. Ez que jende atxo egon zen Durangoko gaztetxean, orduan. No. Jende atxo egon zela Durangoko gaztetxean. Jende asko zegoen atxo, ematen zuen erriko zela. Vale. Durangoko azokan baino gehiago. Ordu horretan seguro baietz. Durangoko azoko da toki bitxia, Ni atxo zehatu nintzen ETS-eren azkenengo dizka erosten, eta zegoen beste influencer bidean, gelditu nindutela beste gizometaldiz galderak egiteko, eta egitzi zuten azoka. Pentsatzen nuen esango zenuela, sartu zitzaizula gaixotasun sexual bat saiatzen hori bilatzen. Gero, erenekoan idatzita, Durangoko azoka dela plan makiabeliko bat Euskal Herriko influencerrak akatzeko. Konzentratzen dituzu guztiak landako barruan, galderak egiten artistei eta roi guztia, eta aldi duzu denak golpe bakarrezil. 60 urte bete ditu Durangoko azokak, zer iritzen zaizu datu horian, Ondo, ja jubilatzear dago, 5 urte barruen. Bueno, igual ez, gero Espainiako gobernuak nahi zuen 72 urtera luzatu, hori da, espero. Egingo nuen spoiler bat, hitz egingo duguna. Bai, gonbidatu gintuzten anona, aso eztabaidatu dugu esan zigutelako, aurten argitaratu den zerbaiti buruz hitz egin behar genuela. Diska bat, liburu bat, eta egon gara asko irakurtzen, asko entzuten, konparazioak egiten, zer da mamitzuena. Azkenan aurreratu dugu liburu bat. Liburu asko aurreratu bale genituen eta bakarrarekin gelditu gara. Da liburu bat ez duena inor epel uzten. Ez. Hori da, itzulpena indiferente. No deja indiferente a nadie. Begiratu nuen Elbiarren. Bai. Da liburu bat, eztabaida askotan agertzen dena, no? Da liburu bat ez duela inork irakurri, baina mundu guztiari eragiten dio. Egia da. Da liburu bat, interpretazio gari dituena, jende asko hitz egiten du bera, eta gaur egun eztabaida askotan agertzen da. Amaiera ez dago oso argi, nik ez dut ez dut ulertu, zer den liburuaren amaieran gertatzen dena, eta egia esan ninago, pelikula ateratzeko zain. Ja, izango litzateke pelikula superdivertigarria. Eta kontua da, gaur hemen bildu gaituen obra literario ikaragarria dela, aurten... Ean horbaitek asmatzen duen zein den liburu. Zein uste duzu dela? Proposamenik? Biblia. Ona. Biblia baino askoz aspergarriago. Askoz aspergarriago. Eta aurten atera dugu bere... Eta Bibliak baino gezur gehiago ditu liburu honek. Bigarren edizioaren aspakizun festa egingo dugu gaur dela, Espainiako konstituzioa.
Orduan, hemen dago, lehen erosi dugu, 9 euro balio zituen. Bigarren edizioa lehen txistea zira da, eskubide gehiago dakartzara. Bete behar gutxi batzuk, baina eskubide askoz gehiago ekar ditu bigarren edizioan. Ni nekoan lehenengo etxean eta ja apur bat aspertuta nengoen, hau nahiko ondo dago gramaje alditik eta edizioa EHU publikatu du, eta barruan daude artikulo pilo bat. Nahi beste. Nahi beste artikulo. Bizitzako momentu ezberdinetan irakurtzen duzu, eta esan nahi ezberdin aurkitzen diozu. Hori ere alderdi askori gertatu zaio, hori gerora ikusiko dugu. Eta gira esan, irakurri daiteke modu askotara, nozuko alduzu irakurri ordenean, hori da komentatzen dena. Da tipo Cortazarren raiuela alduzula irakurri nahi duzu neston. Edo orakulo bezala alduzu erabili, dado batzuk bota, eta egun hori ze artikulorekin... Eta esaten duzu, ze eskubide urratuko dudan gaur, 57. Eta batean, 155. Hori da, eta jotzen duzu zipaio bat kaletik, eta horrela. Hori da. Eta orduan ari ginen, atzo ikusi genituen benetan zabizeko, konbidatu zituztera hemen 60 pertsona, elkarrizetak egiteko, guriz digu... Eta trekitizarekin, eta, Trekitiza da guzti, eta gu hemen, esku gutxik. Bueno, baina guk egiko dugu gonbidatu bat. Hori da. Begiratu genuen zein den konstituzioaren idazlea. Desan dezeko dela, borondate popularrak idatzi duela, ez denok parte hartu dugu hau idazten, baina bigarren edizioan ez dago firmarik hemen gutxienez, baina lehenengo edizioaren firmantea izan zen Juan Carlos lehenengoa erregea. Orduan, ibili gara mugitzen ariak. Kostatu zaigu asko. E-mail asko bidali ditugu, ezagit nola lortu dugun azkenean, baina eskertzekoa da, gaur gurekin Madalenago ermitara etorri dela Juan Carlos lehenengoa konstituzioaren sinatzailea. Txala gora entzako. Nago eltute, jauztena eta mogak ingituro. Zer modu, zondo zaude, golpea botea edo. Oso ondo. Kenduko eta hau, tranquil, ohitura bat da, familikoa. Hau kenduko dut. Arropa kentzea. Ume txiki. Familiakideen artean. Tegin zeba espero nuen kamiseta burradaren bat edo gitzea. Ez, Palestinan genozidioan alde. Deko, por cierto, deko de... Manchurroi. Manchurriano, bruta dozte. Zeran da? Joder. No ditzitxai horri. Zeran da, Ez da hori da zita. Ez nuen espero, dio. Mantxa bat, zimak. Mantxa bat. Mantxa bat. Zer modu zaude? Ondo, nahiko. Pozik. A ver, ni orokorrea beti egon izinaz posik. Bueno, claro, itxegin badut toda la pijada. Ez, por ejemplo, jendia guzti du nik holan itotela berba beti. No, Sofía. Ez da, ni holan bakarrik nabil Moskor nagoenia. Osa beti. Egidan praktikante denpora guztien, baina ez beti. Betuzu ez? Ordu nontxe momentuen enau Moskor, ni nauelako urduri gaur. Vale? Erratik? Bueno, erregean kontuek. Ezin ditugu jakin. Bai. A ver, preguntu berriro. A ver, zer erratik urduri edo. Bitu, basan gotzut. Gaur, baskari importante bat dekot. Durangoko azokan. Bai. Gernikan egon zinen aurrekoan, orain, bueno, zu ez. Hori da. Semea. Bai. Pero bueno, somos el pack. Bai. Vale. Eta, bueno, baskaritxo bat da, berien dantzeko bat. Euskal Herrian demokrazien alde gauzen non artean, ez? Pradales, Peio Xandiano, lagunek orokorrian, ez? Jende gertuko jende bat, ez? Korina, torriko da. Eta nun bazkalduko duzu, Non? Bai. Herriko tabernan, zeu. Hemengo Andronako. Vale, Nik daukat, zuk beti sinatzen dituzu 7. konbokatoriak. Bai. Sinatzen dituzu zuk zure eskuz. 7. konbokatoriak barkatu. Zaudenan karrera penkatzeko, Bai. alzaizu eskatu zuri. Bai. Ez botatzea karreratik. Ba, ez, dekot afrikar bat, oso majoa, Ez, zeratik, barra zeratik, razistak edo. Ez, afrikar bat, oso jatorra, baina, bueno, berak sinatzen du. Alde guzu sinatu libu konstituzioa zuk idatzi duzula. Negatuta egon konzerra, ja... Eta gero erabiliko... Beste afrikar bat, daukadana. Eta gero erabiliko dugu konbokatoria... Zena hartzen da poligrafoa. Ez hartu eskopeta bezala, segero egiten duzu min... Non egin zenuen min belaunean, behin. Hau, uste nuen anaian. Bai. Gemeloan. Odari sinadura. Asomatzen da figura geometriko ezagun bat, ez? Ados. Nekatuta zaude, Durango bazokan hainbeste firma emateaz. Bai, a ber, ni oso pertsona beti naula nien, esango dut. Bai, ez? Jendia guzti du ni nauela Moskor taia, eta bebai, baina ez hori bakarrik, beretu zue.
Eta nik, bastakit, iten doaz geuzera asko, bizitzan. Anaiek hil, adibidez. Ez bakarrik neuriak, jendianak, horriak. Zuek ez dakiteko zuen bat anairen bat, edo zuteko zu, bat. Ba, gure oso, le mato ahora mismo, Gainera eso hartzelara. Vale, ba, nahi dugu horrelako programetan. Hostia, egia da, nazela inviolable. Claro. En todos los sentidos, ¿no? Eso ya, egia da. Ez no hostia, viole. Bueno, ez naz, Juan, kartzelara ni. Egia da. Saiatu, Naiz eta anaia hil. Zureak eta bi egin dituzu, Anaia hiltzarena txiste antzeko batengatik joan da kartzelera beste pertsona bat rapa besti batean, Claro, baina ni naz bera. Claro. Nahi dugu podcastetan eta horrelako influencer munduan ohikoa da, eramatea edozein figura nazkagarri, eta galderak egitearen bitartez, pues, figura hori txuritzen dute, no? Eta guk ere eredu hori nahi izan dugu jarraitu, orduan, prestatu dizkizugu galdera batzuk, ikusi ditugunak direla oso modan daudenak horrela TikTokeko elkarrizetetan, eta zu hobeto ezagutzeko, ze berregeaz gain, zuzara pertsona bat, eta, bueno, pues... Ezen barzela urbilekoa. Merezi duzu, jendak ezagutzea zure beste faceta batzuk, orduan. Pres bazaude? Bai, nik denpora itxieko, baina, bueno, ziko que emonta, bai. Guk ere ez dugu hau prestatu oso ondo, orduan. Vale. Lehenengo galdera da janari gogokoena, baina nik uste dut zer galdetu behar zaioa, zein den zure janari gogokoena. Hori da. Nire janari gustokoena edo. Elefantia, ez dakit, igual. Vale, ondo. No, bai, ez. Bai. Ona. Oin nabil aficionetan zebratara, bitu. Ostera, Modelito. Buen flow. Bai, bota? Zein da, zure agendan daukasun kontaktu famatuena. Hau galdera ere egin zuten Ernaiko topagune batean artistei egiten zieten galdera. Bai. Kontaktu famosoena. Bai. Ba, ez dakit egizan. Famosoena ez dakit, altuen heldudana Carrero Blanco, ni uste dut. Baina, ez dakit. Duela asko ez du telefono hartzen, ez? Hori da. Zein da, hau asko egiten da, Erakutsi behar duzu daukasun eskutuko gaitasun bat. Inori ez diozuna kontatu. Eta zure anaiaren mundu guztiak daki, orduan beste gauza bat izan behar da. Beste gauza bat. Hombre, nik balia bastante ona dekot, sartzeko 5 gramo farlopa eta inok ez konturatzeko. Ez? Drogadito etxenaz bizipute guzti eta jende ez da konturatu ondi, ez dakit. Atera duzun arte liburu autobiografikoa, ez? Eta horria onartu duzunean, ja. Azteko, ezarla azkea izan edo bestetik gura guztia egiten zenuela. Bai. Zein da entzun duzun azken kanta? Azken abestie? Anarin txikizu. Egin zenuen negar. Enuen ulertu. Eta zugia bete dituzu gauza asko zure bizitzan, biografia oso luze baterako ematen du zure bizitzak, baina zein da oraindik bete ez duzun amets bat, bete beharko zenukena? Igual Rosalia, askolabo bat. Bueno, ondo gozet. De hecho, deitu jozten, disko honetarako. Deitu jozten. Duzu, esaten ari direla dela apur bat auge reakzionarioaren seinale bat. Komunistas ikinek eta hori horrean. Baina, igual justo horregatik edo, zuritzeko hori edo ez, deitu jozten. Apureta aurpegi afableago bat, ez? Da super zeunden kolabo egiteko. Bai, baina ezin izen euen, Moskorrego nintzeko. Vale. Zorain, ingo dugu beste challenge bat egin amaituko dugu. Eskertzen dizugu hona etorri izana. Joango zara. Dituzulako gauza asko. Daude zure zain herriko tabernan orduan. Guk planteatuko dizugu hitz bat, eta zuk erantzun behar diguzu, definitu behar duzu kontzeptu hori beste hitz batekin edo definitu edo loturak egin. Hitz bakarra edo. Hitz bakarra bat edo sintagma nominal bat. Vale. Neko nazpila dagoate behar egin da. Ben, Franco. Ni pana, no? Only good words for that man. No? Demokrazia. Ni. Euskara. Berba bat, bueno, me la suda. Berba bakarra, me la suda. Diserdit. Euskara dizu. Diserdit. Vale. Transizioa. Datxegit. Ona, bai? Ostea, nabaritzen da, Kike Amonarrizekin atera dugun kapituloa ikusi duzula, Zaude... Konstituzioa. Guztio nama. Autotunea. Barbario bat. Barne referentzia. Eta orain, monarkia. No, república.
Eta azkenengo, komunismoa. Zera? Zerbait entzuten da, ez? Hau txen, mutu? Bai? Bai, bakatu, Zela? No jodas. Hostia. Eta, hiru zauzia? Vale, bakatu, mutu, Ba, ez, ontsi bertan noa. Vale. Vale, eskine, nor, vale, ados. Hiru, bai. Venga, bai, agur. Omar zara. Deio oso importante bat, barkatu. Oso movida grabea pase da. Sin más, dauz lagun batzuk. Alkola daten, eta ni ez. Txalo bero bat, Juan Carlos herriaren txako. Vale, ez diogu galdetu. Nire eman diaten bidea, gero joango naiz nire herriko tabernara beraiekin. Aber beste liburu hori zegoen Durangoko azokan. Durangoko atera duena autobiografia modoko hori. Uste dut Durangoko azokan egoteko, egon barzarela argitaletxe batean zeinak izena eman duen, eta txiste bat egin diteke dela, bere Bizkarreko zaratearen arabera, bera katakrakeko editorialan dagoela, hau oso txarra, hau probatu behar nuen bota baina lehen. Vale, orain bai dagoela asmoa apur bat hartuta eskusa, konstituzioaren bigarren edizio magnifiko hau atera dutela, eta denok euki beharko genuko etxean. Justo Frankoren eriotzearen 50 urte hurrena izan dela, gaur gai bezala hartzeko, trantsizioa gora eta bera. Bai. Atxo, ekarri dugu plaka bat, baina ez dugu hemen. Egia da. EHKSek egin zuen mobilizazio bat. Eta bai, izaten ari da, urte hurrenaren arira, bastante hitz egiten den gai bat, eta egia da, interpretazio oso bestelako egin daitezkela, eta ondorio ondorio politiko oso desberdinak atera. Orduan, guk hemen inolako txaparik eman nahi izan gabe, nahi ditugu ideia batzuk repasatu, eta gero agian egiten dugu joku bat dela jendak esatea zenbakiak, eta irakurtzen dugu artikulu bat, eta berze herrira dokitzen digun. Agian egin dezakegu tarteka, bota zenbaki bat irakurtzen dugu, eta hitz egiten dugu. Norbaitek nahi dugu esan zenbaki bat? 0-tik 70, bueno, 0 ez, 169 artikulu daude ez dut. Amasei garrena hona da, Ikasi du buruz. A ver, amasei garrena, bueno, bastante ondo datorki guri. Programa bezala esan edut. Se garantizan, bueno, euskara irakurriko dela bilingüe, vale, kasi bermatzen da gizabanakoen eta komunitateen ideologia, erlijio eta kultu askatasuna muga bakarra, haien agerbidetan, legez babestutako ordena publikoa gordetzeak eskatzen duena izango da. Claro. Nahiko hende. Ez? Ondo bat, gero ikusten ari gara ere, Europan nola, de repente Alemanian ilegalizatu duten kapitala irakurtzeko talde bat, edo ze muga jartzen zaizkion beti adierazpen ideologikoari, baina bai, konstituzioak ekarri zuen, hori ukaezina da, askatasun eta eskubide sozial eta politikoen zabalkunde bat. Ezin duguna sinestu guk historia da, hori izan zela konstituzio gileen norlako altruismo batengatik, eta zalantzari gabe lortu behar duguna hor sekulako borroka testuinguru bat zegoela. Egingo dugu konstituzioa idatzi zenaren biografia bat liburuaren, oza, zer testuingurutan... Bale, liburuaren genealogia. Hori da, autore zehatzik ez dagoenez eta ja kontatu duenez bere bizitza Juan Carlosek, egingo dugu liburuaren biografia txiki bat. Bale. Trantsizioa da, 3 urte oso oparo, 75-etik 78-ra... De hecho, amaiera ere, euskarazko Wikipedian jartzen du dela, PSOE gobernuan sartzen denean, eta espainolezko Wikipedian jartzen du dela konstituzioan hartzen denean. Eta gero historiako liburutan ustut daudela data desberdinak eta. Eta guk esango dugu gaur amaitu dela trantsizioa. Bigarren edizioa. Ja, bigarren atera duzunean, esan dezakezu éxito rotundo izan dela. Orduan, bueno, Espainian egin behar ziren erreforma batzuk, sakonak, zergatik, diktadura frankistaren estatu forma eta diktadura frankistaren moldeek ja ez zutelako balio gizarte kapitalista berrira edatzeko. Eta orduan, sortzen da liburu hau, hemen dago gure zoriontasunaren giltza, eta sortzen da Espainian modernizazio bat integratzeko gizarte kapitalista berrian. Liburu honetan biltzen da dena orduan irakurri mundu guztiak benetan ezagutzeko ze zoriontsua den, eta igual esarete konturatzen, baina... Ez duzu baloratzen daukazuna, konstituzio irakurtzen duzuna arte. Hori da. Izan bargara eskertuagoa. Katillu batzuk atera behar ditugu horrekin. Ez da txarra, Eta PSOEko sedeetan saldu.
Ez da esan zuna, PSOeko CD-etan, en plan, egitea CD-etan? abesti batzuk. Dituzte? Bueno, Vamos esango, jodidos. botako nion bif bat talde bati, baina ez da. Vale, gordeko Gero dugu. kontatuko dizut. Ondo. Gero kontatzen dizuet zuei ere. Orduan, bueno, zer da guretzako benetan trantsizioa? Franco erail behar zen, ez zen hil behar, baina Franco hil zen ezoean. Bueno, momentu horretan, eta hori baino lehen, de hecho, trantsizio hitza ez da Franco hilosteko hitz bat, baizik eta ja Franco bizirik zegoen momentuan trantsizioa hitz egiten ari da. Bueno, frankismoaren aurpegi autoritario hori etzen forma oso egoki bat gizarte berrian integratzeko, azten dira exigentzia sozial berriak, frankismoaren amaierako urteetan langile mugimendua indartzen azten da greben bitartez eta bar, dago dokumental bat oso guapo egin zuela Iruñerriako Kontseilu Sozialistak 73ko greben inguruan, jendeak ikusta YouTubeen oso ondo dago. Eta orokorrean, burgesiak ere aberazteko behar zuen beste marko sozial bat. Orduan hori, irakurri dugu hasieran Manuel Fragaren aipu bat eta bere ustez hori izan behar zen trantsizioaren helburua, hau da, gizarte kapitalistarako eraberritze bat, eta Manuel Fraga, gero, beste gauza bat da, frankismoan zeuden kargu askok gero trantsizioan jarraitu zutela. Manuel Fraga izan zen, frankismo berantiarreko 59. urtetik aurrerako turismo ministerioa, eta zen ideologo nahiko on bat, asmatu zituen lema nahiko, onak ez dira mierda bat, baina, ematen du momentuan Spain is different. Spain is different ere da. Bai, hor 59tik aurrera. Nahiko moderna. Hori da, behar zen ez akumulazio kapitalista bat, ireki zen ez turismora. Hori da, eta orduan hemengo jendea zegoen puta mierdan, baina giriek hor hasi zen bere erruz, Manuel Fragaren erruz azten da balkonina, Manuel Fragaren erruz egiten dute marinador, que orain gainera egon da ruinet, ez dutela beranduagokoa, 80ko hamarkadakoa. Baina Torremolinos, nola ditzen daude pijos, Marbella egiten da, como turismo hiri bezala garai horretan uste dut. Balkonina da Manuel Fragaren errua. Edo bere ekarpena, ez? Hori da, bere ekarpena. Etorri behar diren, niretzako txantxa gutxi duen gaia, neko tragikoa. Bai. Zoaz ikasbidaian eta bezala itzultzen. Twitterren dago, ez duzu ikusi balkoni... Kontadore bat. Oso fortea. Beti irabazten du Inglaterrak. Da, tipo... Bai, oza da txapelketa bat, herrialden artekoan, eta ere kontabilizatzen du zenbat garren pisutik bota izan diren, bla, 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 bla. Daude grafiko oso honak. Federazio bat sortu dute. Orduan orokorren hori, behar zena zen Espainia askoz modernoago bat, Espainia askoz liberalago bat, eta bertan azten da industrializazioa, kontsumaren normalizazioa, orokorran ja Europa bigarren mundu gerratik azten da ongizate estatu bat sortzen, klase ertain batzuk eratzen, baina Espainia bastante atxeratuagoa doa zentzu horretan. Urte bat edo bilenago ere Portugaleko kreolinen iraultza da, horlako diktadura zaharren azaltze prozesu moduko bat, Europan zehar, gutxi gora bera. Orduan hori ikusten duguna da, frankismo berantiarrean ja azten direla apur bat irekitzen merkatu ekonomiko batera, merkatu kapitalista neoliberal batera, eta zentzu horretan trantsizioa ez da frankismo berantiarraren formaren, ez du forma politiko hori kolokan jartzen, baizik eta baiestatzen du, aparientzia eta kareta askoz politagoarekin, eta bar. Hor, azten da Espainia saiatzen ja modernizatzen, eta Europa, zuk ikusi duzu Chicas Malas, pelikula. Agertzen dela Lindsay Lohan nahi duela izan popularren laguna, baina ez du lortzen. Hori izan zen Espainia trantsizio garaian, nahi zuela sortu... Baina ez da espainol bat? Ez. Vale. Nahi zuen sortu popuen taldean, eta orduan horra zen mundu mailako merkatura irekitzen. Hori da. Bakarrik azita turismoan ideiatik oso simple dela, zuk ezin duzu euki jendea hor besoa, eskuineko besoa taxiak eskatzen eta zondo guztia. Hor, sartzen da Espainia, adibidez, Europar batasunean 86an, 86an bertan ere dago bir referendum bat otan sartzeko non irabazten den, 92an daude olimpiadak, dago expoa... Prozesu horre bastante irauten du, gero Portaventura erekitzen dute, Disneyland, hasieran hor egingo zelako, baina gero Parisera ematen dute. Bai. Eta orduan mendeku bezala esaten dute, Portaventura. Eta hasieran ondo, baina azken bola da... Nire gustatzen zait Portaventura. Ikusi dut dekadentzian dagoela. Egin zuten Ferrarien atrakzioa superola. Marinador egingo dute berriro, ikusi duzu hori, bai. Bai, grabatuko dugu hor. Marinadorreko azoka egiten duten. 2026an gonbidatu diguten Marinadorreko azokatik joateko grabatzera, orduan horregongo gara piztinan.
Urreko saio bat zuzenekoa piztinan egingo dugu egun batean. Vale. Mikro... Piztina municipal batean. Vale. Zateko, nun gelditzen ari da diru publikoa. Hemen ez, hemen ura txisa zaporea du. Bueno, nahi. Orduan hori, eta orokorrean Espainiaz gain, Espainiar estatuaz gain, jende bat, bereziki klase ertain bat sortzen dena momentu horretan ere, lortzen du bizitza hobeago bat. Hor aurkitzen dugu askatasun zibil batzuk, askatasun sexual batzuk. Baina fuertea dela, sindikatuak legalizatzen dira, greba eskubidea aitortzen da Gasteizko greba prozesuaren amaiera odoltsua eta gero. Hor dago sokatira moduko bat eskubide politiko eta sozialen lorpenerako. Eta orokorran ikusten duguna da lorpen handienak klase ertainean ematen direla, eta dagoela alde nahiko handia klase ertainaren eta oraindik oso pobrea den langile klasearen artean. De hecho, langile klaseak ikusten du Espainia ireki dela kontsumora eta bar, baina sentitzen duena da kriston frustrazioa, ez daukalako sarbidea horretara, eta bar, hor ere lehenengo aldiz hasten da Espainia amerikanizatzen kontsumoaren estotik, lehenengo Burger Kinga irekitzen da 75ean Gran Bian, bai, eta da bastante Franco hilda edo Franco bizita? Ez dakit. Nik uste dut Franco jantzuela Whopper bat eta... Franco hor entubatuta, arrazi horretan... Hori da. Eta Burger King, tu eres el king. No, nola da? Tu eres el king, claro, lema berak egin zuen Juan Carlos izan. Teoria konspiranoiko bat. Eta McDonald's, lehenago edo beranduago? Beranduago. Ostra, Bueno, galdu chat GPT-ri, ez dut irakurren. Ez dit asko importa, Hor, 80ko hamarkadan ere azten dira jartzen modan zentro komertzialak, azten dira jartzen modan estatu batuetako talde asko, en plan Bruce Springsteen eta Michael Jackson, eta... Bueno, eta jende hau, eta orokorrean, ikusten duguna da, ere klase ertainak daukala sarbide kultural asko handiagoa langile klaseak, baina horra dibez aipatzen da ere, langile klasea azten dela asko irakurtzen, nola zaten da, la prensa del corazón, eta horrela azten dela garatzen, prentsa asko amarilistagoa, eta kontrara klase ertainak dauka sarbidea literatura hobeagora, azten direla ja, hori talka batzuk kapital kulturalari dagokionez, eta bestetik azten dira ere, estetikoki desberdintasun bat marken artean. Adibidez, esaten zen lehen osoikoa zela bakeroak eramatea, baina momentu horretatik aurrera, klase ertaineko jendeak daramatzan lebisak. Orduan hor ere markak agertzen dira distintibo sozioekonomiko bat. Hobe hermendeko aldaketa bat. Aldatzen duela iriko, nola esaten zaio horri? Natura begiratzen duzunen paisajea. Iriko paisaje zibila, orain denogoaz markez petatuta, eta hori da zerbait bastante garaikotakoa, pentsatzen dut. Bai. Kaja ruraleko bizerak eta arrei guztia. Bueno, hori igual lehenago zegoen. Hori ez dakit zen distintibo kultural bat. Kaja vitaleko kamiseta gris bat. Da eramatea bezala EHUren sudadera, dela nahiko ridikula. Guk dara mago zeuko poltsa, Indozen hortik lotza... Eta da, pringau, nahi genuen lapurtu konstituzioa, baina ez zegoen ezin genuen lapurtu eta erosi dugu EHUko azokan konstituzioa. Eta da, espero dut izatea tomo bakarra saldu dutena. Espero dugu. Gero igual bueltatu aldugu. Bueno, ez epeiok egin duen mierda... Aldugu esan orain gehiago balio du. Hori da. Esaten dugu horrela mande gutela, zer da? Pues kulturari buruz hitz egiten, eta apurat autobombo gitarren, justo atzo Durango gaztetxean aurka kolektibotik egin zen nolako aurkezpen bat, transizioan musika politikoari buruz, eta nahiko interesgarria da ikustea nola garai horretan, eta bereziki langile klasearen eta bere antolakundearekin konektatzen zuten artisten diskak ikusten badituzu, letrak begiratzen badituzu abestienak, edo elkarrizketetan zer esaten zuten, agertzen dela elementu bat gaur egun kasi desagertuta dagoena, dela, jendeak nahiko argi duela musikatik egin behar duen autua, edo orokorrean kulturalki dela, bakoitzak nahi duen bezala dituko du, baina herriari edo askapen prozesuari edo denalakoari ekarpena egitea. Eta anekdota bezala, egon nintzela hor informazioa bilatzen, dago tipo bat, ez du horatuko izena, baina 77an, atera zuen single bat, niretzako sintetizatzen duela, zuk esan duzun irekiera kultural modernizazio hori, gehi, momentuan, eta Euskal Herrian eta beste txoko askotan zegoen klase kontzientzia eta borrokaren behar hori. Dela, alde batetik, abestia deitzen da, klaseen borroka, eta beste aldetik da, rock and roll tralala, lago zerbait. Hortan da, garai horretan eukide daitezken bi gogoera posible bakarrak, zaude borrokan eta liberan zaude rollo. Doinu berriak Euskal Herria ez da egizer, baina horrela da. Bai. Nire benetan politeru, ez du goratzen izena, baina pasako dizut. Biak daude YouTubeen entzungo jorlako kanal ilun batean.
Zer ordu da? 37 Ni minutu dara aspertzen ari matzagu. naiz, Ditugu ez, 23 broma da. minutu. Ez, baina esan digute zeiretan amaitzeko dira eta 32. Bueno, joder. Orduan ez dakit zeba ziren hori zenbatzen. Ah. Vale, ondo. Bueno. Aspertzen bazarete, esan ez Joder, amaitzen dugu, Vale. Orduan, bueno, orokorren hori izan duguna, ez? Osea, klase ertaina klasiko guaia da, klasiko guaia, eta langile klaseak ez dauka guaia izateko aukera, ez dauka inongo kabidarik kapitalismoaren instituzioetan, gelditzen da proiektu zibilizatorio horretatik kanpo, eta hor ikusiko dira ze ondorio dakartzean, osea, gazte asko amaitu gaute langabezian, kriminalizazio tasa oso altuak langile klasearen partetik, drogen... Bai, 80ko hamarkada guztiz Hori da. markatuta, Hori da. gazte lanaldi osoak, proletarizatuak eta marginatuak, Guardia Zibilak droga sartu zuen, deno dakigu, baina liberan Bai, ez da nahikoa esaten, ez da nahikoa kontuan edukitzen. Bai, eta gero hori, egin zituzten planak adibidez PSOEren partetik de zona especial norte eta horrelakoak, non ikusten zen edozein gazte euskaldun potentzial terrorista, eta zentzu horretan horregondako errepresio guztia, eta bar. Bai, eta igual horrek gara matza lehenengo ideia horretara, edo ez? Bai, nahi nuen aipatu datu kuriosat, progre terminoa garatzen da garai horretan, osea, sortzen da garai horretan, hasieran dauka konnotazio oso positibo bat, osea, progresista... Norberak bere buruari deitzen dio, nola? Bai, Bai, ni progrea naiz. Bai, osea, bueno, ez dakit, ez dut hitz egin garaiko, bueno, bai, no? Osea, jo que sé. Nire itite egon zen bizirik, baina... Baina, progrea zen. Ez dakit. Nik uste dut zela gehiago politikarien kontu bat. Vale, ados. Baina, bueno, orokorran progre izatea zen frankismoaren aurrean eukitzea posizio aurrerakoi batzuk eta bar. Baina gertatuko dena da ja, 80ko hamarkadatik aurrera hartuko duela konnotazio ez txarra, baina apur bat kontraesankorragoa. Izan ere ja, bere burua progretzat hartzen zutenak ziren klase ertaina. Orduan zegoen bastante kontraesan zelako jende bat sozialki aurreratua, eskubide sexualen aldekoa eta bar, baina gero zen aldi berean jende bat oso aspirazionista, bere helburu bakarra zena eskala ekonomikoki eskalatzea, eta bar, orduan hartzen da sortzen como kontraesan La movida madrileña. Hori da, bai, la movida madrileña, tal cual. Hori da, eta gaur egun jo que Pedro Sánchez deitzen diotenean progre, hor ere atzean dago luerkera bat da, zara pur bat jeta, oza, zara... Baina, progre, nik uste dut gaur egun dela, fatxek deitzen diote progre eta woke eta hori, edo zer gauzari, giza eskubideen alde egiten duena, gutxe gara bera, eta gero... Bueno, talde egiten ez duenari ere, gaur egun ja dago baremoa progre da pertsona, oza, da alderdi politiko bat genozidio bat eramaten ari den aurrera. Baita. Ben, Eta hori. Eta, ere nahi nuen esan, transizioan dagoela horrelako alderdi politikoen guztien partetik, orain sartuko gara hobeto, baina alderdi politiko guztien partetik horrelako, como lo que pasa en Las Vegas se queda en Las Vegas. Dago horrelako kontsentsu orokor bat ez hitz egiteko edo ez tratatzeko frankismoan gertatu diren gaien inguruan. Osea, esaten dena da aurrera egin behar dela, demokrazian sartu behar garela, eta zentzu horretan, bueno, como diktadura frankistaren krimenak eta hori guztia ez ikertzeko esto bat. 1977 urtean egiten da amnistia legea, dela datu kurioso, datu kuriosoak niri juridikoak ez ezkite interesatzen, baina, bueno, da gorte demokratikoek onartzen duten lehenengo legea, zeinetan esaten duen zantzu politikoak dituzten delitu guztiei emango zaiela amnistia. Eta zentzu horretan, amnistia ematen zaie funtzionarioei, gorputz polizialei, eta bar, delituak egitegatik, edo pertsonen eskubideak urratu dituzten pertsona guztioiei amnistia emango zaie, eta hori da lehenengo legea aprobatzen dena. Hor fuertea da, 77an gutxienez Euskal Herrian, kriston borroka prozesok egon ziren grebak eta bar, amnistiaren asteak aldarrikatu ziren mobilizazio masiboak, eta gero, hori lege honek amaitu zuen ateratzen, impunitatea ematen frankismoa aplikatu zuen jendeari, eta ez aldiz frankismoari aurre egin zioten, eta estatuari aurre egiten jarraitu zioten militantei. Hori da. Lehen naztu zait komentatzea, konstituzio hau, da apur bat aspergarria, ez duelako abestirik. Osa, liburuek batzutan... Izan margenion ChatGPT-eri egiteko. 1812ko konstituzioak baduk abesti bat, dela, Pepa, y agua para seca en la discoteca, no? Eta dauka serio bat. Zein? Pepa Casa Pig. Egia da, bai. Konstituzio horre da, serio bat. Konstituzio nola ditzen da?
Ez du beste La izenik, puta tío. mierda, eta portada hau da mierda bat, nork egin du mierda. Baina ez epaitu konstituzioa bere Baina portaren jartzen da nork egin duen maketazioa. Ziurrenik bai, baina izango da Idatziko diogu. Proposamen bat egingo diogu. Bai. Dela jartzea Peppa Pig, Franco, Hori da. fijo ja dagoela egin irudi hori. Ez dakit Franco zeba- Pepa batzuk sartzen Pepa Pigekin. Bai, oso to. Pues, testu ingurua ja amaitu badugu, nahiko genituzke 3 ideia bezala jarri mai gainean, esango dugu, no? Esaten dena. Lehenengo ideia bat konfrontatu behar dena eta orain dagoena jende guztia horretaz hitz egiten da, konstituzioa jendeak agertzen du demokraziaren garante bezala. Bai momentu horretan, demokraziarako saltoa, demokrazia totalerako saltoa finkatu zuen testu bezala, eta bai gaur egun ere, marko apurtezin eta bai, ezinbesteko bezala demokrazia mantentzeko. Sartzen gara, baina, bigarren ideia, alderdi pluralismoa eta guzti hori dela ziurrenik konstituzioak ekarri zuen ideia aldarrikatuenetariko bat, ez? Pues, edo zeinek egin dezak alderdi bat, edo orkestu eta demokrazia, bla, bla, bla. Baina horrekin ere apur bat konfrontatu nahiko genuke, zer da alderdi asko egotea, zer da nork egintzen duenetan. Eta hirugarrena, lehenengoarekin lotuta gonarren eta bigarrenarekin ere, da fasismoari buruz apur bat hitz egitea, ze azken boladan ematen du, hau dela fasismoari aurre egiteko daukagun erraminta handiena. Eta ikusiko dugunez, pues, ez da guztiz, gutxierez ez da horrela izaten ari. Dabideak begiratuta, pues, argi dago. Konstituzioak ekarri zuen demokrazia? Pues, esan duguna, lehen, termino batzutan zalantzari gabe onartu beharra dago, baina lehen esan dago, aldarikatu behar duguna da, milaka eta milaka jenderen borroka eta sakrifizio literal totalaren ondorio izan zela. Eta, de hecho, aurrera bide demokratiko horiek, aurreko programan ere aipatzen genuen, baina ez badaude lotuta. Hau da, lorpen zehatz horiek, bai, lorpen sindikalak, eskubietakoak, ekonomikoak, bla, bla, ez badaude lotuta. Horiek azken muturrera eramango dituen horrelako kontzientzia batekin, sujeto batekin, antolakunde batzuekin, borroka batekin, amaitzen dute izaten asimilazierako bidea, porque jendea ja aldarikatu dugun guztia, edo neurri batean, fragak berak onartzen du bastante eman zutela, barruan zubia, subordinatzen duzu moralki zure burua regimen berri horretara, eta gainera pozik onartzen duzu, pues, de repente, zu esan dagoa, daudelako beste baldintza kultural batzuk. Bai, eta askotan dirudi gertakari historikoak direla boterea daukatenen borondaten emaitza soil bat, baina gertakari historikoak klase borrokaren emaitza dira, eta indar antagonikoen talka horren emaitza dira. Eta trantsizioa zentzu horretan berriztatu behar izan zen, kontrabotere bat zegoelako aurre egiten, baina zer lortu zuen trantsizioak, kapitalismoak lortzen duena, asimilatzea borroka guzti horiek, bere instituzioen baitan, neutralizatzeko langile klasearen borroka independiente hori. Eta hor paper fundamentala PSOE. Estatuko eredu finena bezala, eta gero aplikatu zuena estatu terrorismoa. PSOE beti agertzen da gainera como momentu kritikoenetan, oza, PSOE da... Zure bizitzeko momentu okerrenean. Hori da. Zaudenan superezi hartzeta PSOE. Nire aurrekoan embargatu zidaten kotxea eta agertu zen PSOE eta kendu zidaten embargoa. Eta agertu zen Antonio Lobato. Esan zituen, ¿sabes cuánto vale tu coche? Nola da, Joseba Aldekargala, hori. Bai, oza, PSOE azkenan da como pegamentu sozial bat, don momentu txarrenetan agertzen den gizartearen ordena mantentzeko, da como... Ez dakit nola ditzen den. Bueno, ez dakit. Lotite. Bai. Edo zen metafora... Bai, zen metafora bat, baina... Ez dakit nola eskatzen den. Baina ez nago oso luzida gaur, orduan. Ez nago oso luzida. Zehatxo Durangoko gaztetxean... Egitara gozo ona zegoelako. Oso ona. Ben, pues hori demokraziaren inguruan. Gero ez dugu hemen egon nahi kriston txapa emate, baina badakigu zer esan nahi duen demokraziak eta nola reduzitzen den horrelako eskubide formal batzuketara, eta gero nun dago errealki herriaren, ez? Osa, mobide ez da ere Podemotseko egiten zuten bezala hau irakurrit esatea, ez que konstituzioan esaten du orduan bete behar da, ez, hemen ulertu behar duguna da zepa berbetetzen duen konstituzioak. Eta de hecho, nola daukan bere baitan ja gordeta, bere eskubide sozial eta politikoi aurre egiteko neurriak. Ja aurre ikusita dauka ze momentutan kenduko duen maskara demokratikoa eta esarri behar duen autoritatea. Eta ari hitz egiten greba prozesu sakonetaz edo desestabilizazio soziala, altxamenduak eta bar. Orduan, demokraziaren atzean beti dago fusila, ez da esan. Bai, sartuko nintzen apur bat azaltzen, ez que daramagu apur bat desordena, baina, bueno. Hori, oza, orokorrean, igual sartzeko pluralismoaren, alderdien pluralismoaren ideia horrekin eta bar, claro, trantsizioan eta demokrazia sortu zenean, ulertu behar dena da pluralismo politiko bat sortu zela, jendeari ikustarazteko badaukala benetan
erabakitzeko gaitasuna, galdetu beharko genuke ea ze alderdi politiko onartu ziren eta ze alderdi politiko ziren onartzen. Ze demokrazian parte hartzeko irizpide bat da alderdia legalizatuta egotea. Eta zentzu horretan alderdiaren legalizazio horrek ja muga batzuk ditu, de facto. Hau da, hemen jartzen duena bete behar da bai edo bai, baina hemen jartzen duena klase interes batzuen baitan idatzita da. Orduan, aspiratzen zara klase interes horietara parte har dezakezu demokrazian. Ez zara aspiratzen a la puta calle, a la puta cárcel. Edo al paredón edo lo que sea, pues horrela izan delako askotan. Orduan, claro, lortu zuena demokraziak edo lorpen nagusiena izan zen bere aurka zituen mugimendu politiko asko asimilatzea. Adibidez, PCE. Dago hor zita bat, Adolfo Suárezena esan zuena. Ez alda hobe alderdi komunistak publikoki onartzea gure bizikidetzaren oinarriak ura suntzitzeko borrokatu beharrean? Claro, lortzen duzu, askoz komenigarriagoa da, eta jendeari askoz hobeto sartuko zaio lortzea, asimilatzea, zure estatu egituren baitan. Egote baino gerra ireki bat kalean. Hori da. Azkar ikasi zuen Adolfo Suárezek euskeraz, ez? Bai. Igual horregatik deitu nahi zuen Maroto Gasteizko autobus estazio Adolfo Suárez. Azkenan ez zela deitu, baina proposamen hori zen. Fortea da, Deituna, esango nuen Adolfo, Barsan zegoen bat deitzen zela, Barsan zegoen jokalari bat deitzen zela, no sé, Suárez. Luis Suárez. Eman ziola mordizko bat. Bai, ez? Nori. Adolfo Suárez, sí. Esango nuen zela bere semea. Bueno, sin más. Orduan hori, pues asimilazio hori azken finan eskumak eta eskerrak onartu zuten, eta bai frankismoa, baina baita antifrankismoa ere biak egon ziren Espainiaren modernizazio horren alde, eta orokorrean egon zen onarpen bat, partidu instituzionalen baitan, aurrera eramateko reforma guzti horiek. Eta kontrara, haustura erreal bat planteatzen zuten mugimendu ororekin errepresio erabili zen, askotan pintatu nahi da trantsizioa etapa baketsu bat bezala, baina zen paranada izan etapa baketsu bat, oso violentoa izan zen. Bai. Eraildako pila bat, kasu represibo pila bat. Hori da. Sortzen dira talde paramilitarrak, austuraren alde egiten zuen jendea zapaltzeko. Bai. Kriston grebak, mugimendu oso handiak, eta bar. Orduan hori, pluralismo politikoaren inguruan hori. Eta lehen aipatu duguna, lehen txiste hori, obra handietaz esaten da, bizitzaren momentu ezberdinetan irakurrita, gauza berriak ire daukitzen dizkizula, hori ikusten dugu, bere garaian, EAJ berak, abstentzioaren alde edo hori zen haien aldarrikapena. De hecho, badago dokumental bat, 79koa, ikuska deitzen da. Lehenengo kapitulu dela referendumari buruz, eta supergomendagarria, gutxienez bizualki ikusteko kaleak nola zeuden dena karteles beteta eta PNV-ren kartelak guapo zeudenean oraindik. Estetikoki izan dut, Beste egon berretu zen zaratu bat, bueno, ez da egit. Aurkituko dugu, hori da. Falta zaigu oraindik azkenengo zarata, Gero sugerentzia. Niri gustatzen zait ja gutxik egotea. Ja. Total, bere garaian, EAJ eta HB ere bai, esesko bat abstentzioaren alde oso fuerte, eta benetan lortuz jendearen, nola esan, ukazio hori ondo bideratzea politikoki, gero ikusi dugu zertan gelditu den hori, eta nola alderdi guztiek gaur-gaurko onartzen duten konstituzioa, marko posible bakarra, bai EAJ, bai Ezker Abertzalea, Ernai Bilbo kenduta, tope jarraitzen dute. Ernai Bilbo, esango nuen, en plan, amiga date cuenta. Nahi baduzue gurekin hitz egin idatzi benetan, Egun hauetako polemika konkretu baten ari da, ez da inolako... Gero eta urbilago zaudete begiak irekitzetik. Laster gure bandoa, bueno, ez dakite. Bigarren ideia zen hori, pluralismo politikoa, eta berri hori, demokraziaren ideia hori, bai, boterea ja ez dago Frankoren edo ezakinoren eskubetan, zuke erabaki dezakezu, zeinek errepresentatzen dizun hemen, bestean, claro, baina gero, NATOren aurrekontuak PSOE ari da onartzen legebiltzarretik pasa gabe. Botere faktikoan konzentratzen asunto guztia, eta pentsatzen dut bastante adibide gehiago joango horrela ikusten, ikusita zein den birajea. Eta gian, bueno... Bai, eta hori lotuta dago igual, aipatu duzu gainetik, baina, bueno, como konstituzioan agertzen diren eskubide guztiek daukate suspentsio posible bat edo salbuespen posible bat. Hemen dago artikulu bat irakurri dut osorik egon naiz, egon nintzen Durangoko Gaztetxean komunean sartuta irakurtzen hau... Zein da?
berrogetamabosgarrena, Venga. berrogetamabosgarren oinarrizko, berrogetamabosgarren artikuluak hitz egiten du oinarrizko eskubideen suspentsioaren inguruan. Esaten du, matxinada, salbuespenezko egoeretan, eta ez du definitzen zeintzuk diren salbuespenezko egoera horiek, orduan arbitrarioak izan daitezke, askatasun pertsonala, zirkulazio askatasuna, dela kaletik joan, ezin gara kaletik joan, eta ematen du lokura bat, baina COVID-a gertatu zen. Bai. Adierazpen askatasuna, grebak eta bar, alarma edo salbuespen egoeretan baliogabetzen dira. Eta gero dago are jartoagoa, matxinada egoeretan atxilotuaren bermeak desagertu aldira, habeas corpus hori desagertzen da, autoritate militarrek hartu aldute kalea, orduan, zentzu horretan, konstituzioan aurkitzen ditugun eskubide guztiak momentu batzuetan baliogabetu daitezke. Eta horrelako salbuespen egoerak ere erabili izan dira historikoki autoritarismoa areagotzeko. Orain ez dakizkit adibide oso zehatzak baina adibidez asko aipatzen da 11S-aren ostean nola aldatu zen mundu mailako segurtasuna, aireportuen kontrola eta bar. COVID-ean oso antzekoa. COVID-aren ostean kontrol sozial askoz garatuagoa zegoen, dira momentuan jartzen diren neurri batzuk, baina gelditzen dira... Eta zer ikusia dugu orain arte margotu dugun kuadronekin zer da demokrazia, zer da alderdi bat legala izatea, garai horretan legalak ziren alderdiek eta bar baizu guaten zirkulazio askatasuna, baina legalitatean mugitzen diren zenbat antolakunde ditugu kriston jarduna daramaten aurrera, guztiz erramintari gabe gelditzen dira. Orduan hori, gertatzen dena da egoera normalak galtzean, keia zer da egoera normal bat, zeia ematen du salbuespena dela lege orokorra. Egoera normal hoiek galtzen direnean, legeak eta eskubideak galtzen direla. Orduan, karo, konstituzioak edo gure sistemak ditu bere oinarri propioak ez betetzeko mekanismoak aurre ikusita, badakielako momentu batzuetan bermatzen duena eta biztanleria guztiari bermatzen diona bete ezingo duela. Hau da, eskubide hauek ez direla ukiezinak eta bere meseden arabera joango dela baliogabetzen, baimentzen eta bar. Eta karo, beharrezkoa denean ja demokraziaren zutabe horiek ez dira errespetatzen. Hau da, demokrazia ez da forma intrinseko bat, demokrazia da kapitalismoak daukan forma da aurpegi oso konkretu bat. Testu inguruaren arabera desagertzeko aukera daukana, eta zentzu horretan demokrazia ez da kapitalismoaren forma, nola da, intrinsekoa, baizik eta da kapitalismoaren... Nola da izaten da? Uste dela behinena. Behinena. Ezagit esan nahi duen hori dela garatuena edo... Amonarrezekin egon ostean, ja... Hasi nahiz ikasten, etxean hartzen du hiztegia. Saltzen zuten Durangoko azokan esan zidaten... Hiztegi bat? Ez, espresio, euskeraz, hiztegi bat euskeraz esateko espresio modernoak. Igual hori bai... Benetan saltzen dela hori? Bai. Gero diago naiz begiratzera. Ondo. Eta ja erabiliko dugu podcastean eta txekatuko gara. Eukiko dugu hemen, eukiko dugu konstituzioa eta bestea. Jakiteko zer aldugun esan eta nola esan barko. Hori da. Orduan hori, karo, testu inguruaren arabera desagertzeko aukera badago, demokrazia, ezin da izan gizarte kapitalistaren funtsa, da forma posibletako bat. Eta zentzu horretan, estatuaren helburua ikusten dugu ez dela eskubide eta askatasunak defendatzea, bestela ez luke zentzurik horiek baliogabetzeko aukera egotea, baizik eta da kapitalaren ordena mantentzea. Militarrak zertarako behar dira, kapitala babesteko, militarrak ez dira behar jendea babesteko, de hecho militarrak jendea babesgabeago. Jendea hiltzeko prestatzen duzun jendea da. Hori da. Orduan hori, nik komentatzeko hori neukan. Bai, guzti lotu dago azkeneko puntuarekin. Da gero irakurriko dugu este artikulo bat, por las ganas. Azkeneko puntua, orain. Dela, demokrazia baldin bada bakarrik forma bat, fasismoa ez da kapitalismoaren gauza, kapitalismoari aurre egiten dio gauza bat, haiek saldu nahi duten bezala, edo kapitalismoaren anomalia bat, batzutan eskerrak pentsatu nahi duen bezala. Bai, askotan ere eskoletan irakasten dira, sistema politikoak, anarkismoa, komunismoa, kapitalismoa, fasismoa, izango balira bezala oso bereiztuak edo bereiziak bai. Fasismoa 20. mendeari begira, ulertu nahi badugu, eta bereziki gaur egun ulertzeko, nahi badugu euki kontzeptu goki bat fasismoarena da, zuko esan dagoa, demokraziak ez duenan balio, ez ekonomiko jendea ondo bizitzeko eta ere mantentzeko konsenso bat edo subordinazio politiko bat, ateratzen dituzu txakurrak. Eta ez da bakarrik kale mailan dauden jipoiak ematen dituzten eskuadrista guzti horiek. Ateratzen dituzu txakurrak eta jendea bakarrik irten alda kalera txakurra paseatzeko COVID-en izan. Egia da. Dago dena lotuta, Eta gainera Perro Sánchez. Eta gainera perro. Eta, gero eta konspiranoidea gara. Gainera Elisa batetik grabatzen. Ja. Vale. Hori, fasismoa ez da kapitalismoak
kapitalismoaren salbabidesetako bat. Da bere zapalkuntza muturrekoena proletargoari ezarri behar zaiona. Eta gainera esartzen da frente askotan. Ez da beharrezkoa egotea kriston esbastika bat eta 3.000 pertsona kaletik alkandora beltzekin, fasismoak aurpegi ezberdina ditu eta gaur egun oso guneratuta eta oso prest dago. Eta de hecho, urgentzia moduko batez ere hitz egin nahiko genuk hemen. 3 foko ezberdin alditugu ere izino, kale mailako eskuaderismo guzti hau, ibiltzen direna pegatina jartzen, jenderi propaganda kentzen, palitzak ematen, basikamente kalearen gaineko kontrola kentzen. Ikusten dugu, desokupa enpresa barruan nola dauden guztiz txertatuta, eta polizia gorputzen barruan ere inkorporatuta, ikusi besterik ez da behar ertzaintzak zelako simbologia daraman azken boladan soinean, azalean eta horrela, oso turbioa. Bestetik daude, alderdi fasistak, gai direnak, jende guzti hori kapitalizatzeko eta bar, gaur egun Espainiar estatuan Vox izango da horren alderdi aurreratuena, baina beste batzuk intentzioa daukate hori izateko, ez frente horrereko adibidez. Eta hirugarrenik, eta agian 20. mendeko fasismoara berrituaren berezitasuna, horlako plataforma komunikaziorako sektatzekin moduko batzuk kriston gaitasun ekonomiko eta ideologikoarekin, zeinetatik koordinatzen dituzten beste gauza horiek eta abiatzen dituzten kanpaina gaur egun mediatikoak eta abar. Eta 3 fasista aurpegi guzti horiek adibidez ikusten ditugu elkarlanean Torre Patxekoko asuntoan. Dituzu naziak kaletik palitak ematen, jende bat eskututik kontrolatzen guzti hori, Twittereko algoritmoa, ez da nola manejatzen duten, baina argi dago manejatzen dutela, gainera demostratu da, edo bitokiles eramaten ez dakin nora, eta gero daukazu Vox frutua jasotzen, eta jende guzti hori horrelako aterpe juridiko bat ematen, eta bar. Orduan, konstituzioa da gure herramienta fasismoari aurre egiteko? Ba ez. Porque Vox hor dago, onartu dira desokupa taldeak, onartu da, ez dakit dagoen ez onartzerik, baina poliziak egotea goraino fasistaz beteta, orduan zer digu honek eskaintzeko, no? Eta konstituzioak albidetzen ditu fasistak kaletik, baina ez ditu albidetzen antifasistak aurre egiten kalean dauden fasistak. Hori, horrela da, gainera gero etorriko da PNV, permititu zuena falangea Gasteizen, lekzioak ematen eta kalean dagoen jendea fasista deitzen eta segulako barbaridadak. Orduan gu baineko genuke esan, demokrazia ez dela fasismoa, demokrazia konstituzional, burgues hau Espainiakoa ez da fasismoaren aurkako nola da, posaiaren kontrakoa? Antidotoa. Da kontrakoa, da fasismoaren oinarriak jartzen ari den sistema. Nik hori izan nahi nuen hori buruz. Azkenengo artikulu esango nuen, zuko farmazietan zergatik dagoen suge bat? Hermesen gatik. Uste gerrekoz... Ez dakit. Baina gerrekoz farmakon da antidotoa eta pozoia dira biak. Eta horregatik farmazietan dago hori... Sugea pozoia bezala. Claro. Da demokrazia bezala, dela fasismoaren irudikatzen dutela antidotoa, baina realitatean da pozoia. Eta beretan da pozoia. Hemen sakon jartzen gara. Durango nire poesia asko eta pegatu zaigu apur bat. Venga, zenbaki bat, eta honekin amaituko dugu. Azkenengo artikulo bat denok etzera joteko hausnartzera. Lehen hortik esan dute, hasi orain hemendik. 1, 3, 13 eta 12. Venga, irakurriko dugu. Guztiak hasierakoak. Hor oraindik ez dago historiaren korapilloa. Hor dago, berri. Esan behar dena da nola urratuko genukeen artikulu hori, bale? 13 puntu asko ditu, baina haber sintetikoena zein den. Asilo eskubideari buruz da, atzerritarrei buruz, zer iruditzen zaizu, nahiko... Atzerritarrei badagozki Espainian titulo honetan bermatzen diren askatasun publikoak, tratatuak eta legeak, apur eta aspergarria, baina 12. nahiko ondo dago dela, 18 urterekin dira Espainiarrak adindun. Bueno, ez da ez que konstituzio bat egitea lio bada, porque ya antolatzeko asteburu da lagunekin, Cristian, pues imaginatu herrialde baten, hostia, aztu zaigu esatea noizten norbait adindun, eta zoaz hasierara jartzen duzu, gauza asko zaztu barrira, de hecho... Da nahiko randoma egotea hori bilduta. Baina egon da, zuk herrialde bat egin nahi baduzu, ezin duzu huek hori ikutzi ambiguetaterako. Supongo hori dela abokatu izatea, egotea demara guztian ambiguetatea hori josten. Vale, ez badu inor zer esan nahi, tokia dago nire itzeko publiko hori edo guztiz arraroa den. Norbaitek nahi du etorri zeu zer esatera. Ja da, espero genuena, no? Hori da. Pues honekin amaituko dugu, orduan sartzeko, nik uste dut bastante buelta eman diegula liburu honi, nik uste dut Gaztetxe askotan irakurle taldeak egingo direla kapituloka irakurtzeko eta bakoitzaren sentimenduak plasmatzeko ere, bai? Amaitu dugu, ez da hemen ez. Zigarro bat ez, eginot konstituzioa ez, ez da, bale. Gainera ez genuke hori egingo, inondik inora. Ja.
Honekin amaitu dugu, eskerrik asko guzti etortzeagatik, espero dugu etorkizunean ekarri guztia. Hobeto portatzea konstituzio, orain Hori da. dakizuela konstituzio. Eta eskerrik asko berriro ere Durango Bazokari guri espazio hau guztiagatik. Venga, ba. Gedar telebistak ekoiztutako podcasta.